Eta gaurko lehenengo elkarrizketan lehen aipatu den bezala Ana Kolomo dugu hemen, Irati Sakiko kidea dena eta urriaren hasieran ospatu ziren Pirinioetako jardunaldietan parte hartu zutenak, ez da? Bai. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, pixka bat kokatzeko, zer da Irati Sakia? Irati Sakia kooperatiba bat da, duela 2 urte edo jaio zena, eta gure asmoa zen alde batetik bertako produktuak eta sasoiko produktuak eraldatzea eta gero salgai jartzea, eta proiektuaren beste hanka bat zen catering zerbitzua eskaintzea bertako produktuak eta sasoiko produktuekin, edo kilometro zero filosofiaren barruan, bai? 30 kide inguru gara, eta lortu dugu 2 urte hauetan 2 lanpostu, eta bidean ginela aukera izan genuen Orbaran taberna bat hartzeko. Oso zaila, aldez aurretik esan behar dut, oso zaila izan zela bertan leku bat aurkitzea produktuak eraldatzeko eta hori eta bat. Orduan erabaki genuen taberna hori hartzea nolabait esateko forma ematen hasteko horri, ez? Eta azkenean bertan gaude buruz belarri eta hasierako proiektua zena produktuak eraldatzea eta pixkanaka doa diru asko behar delako eta orduan hori poliki doa. Bueno, orain ospatu diren jardunaldiak zuentzat oso aurrerapena izan da, ez? Bueno, barkatu. Jardunaldi horietan egin duguna izan da gehien bat partekatzea beste proiektuekin 2 urte hauetan izandako ibilbidea eta ikustea, ez? Zertan dabiltzan besteak eta zein den egoera, zein izan daiteken etorkizuna Pirinioetan eta pixka bat eztabaidatzea edo hitz egitea horren inguruan. Zer egin zenuten? Eta nola joan ziren jardunaldi horiek? Lehenengo egunean sarrera eta gero Oarso aldeko proiektu bat aurkeztu zuten, gero Ausperriko eskutik proiektua ere aurkeztu edo azken 2 urte hauetan egindakoa aurkeztu zuten, gero beste 2, ez? Beste bat iparraldekoa oso interesgarria uste dute Lurzain deitzen zena, eta gero beste bat bankan edo alduidetan egiten dutena, eta beste bat bertakoa zena, ez? Iratiko txaletena. Hori izan zen lehenengo egunekoa, eta bigarren egunean egin zena izan zen hainbat instituzioetako ordezkariak hurbildu ziren, eta bertan garatu den beste proiektu bat 4 bailarak eta aurkeztuta, gero eztabaidari ekin genuen. Zeintzuk ziren jardunaldien helburuak edo zergaitik da beharrezkoa ekitaldi hori, zergaitik zen beharrezkoa? Jardunaldi hauen helburua zen duela 2 urte eta 2 urte udalbiltzak garatutako egitasmoa Pirineoan lan eta bizi, dirua edo diru laguntza jaso genuenok biltzea eta partekatzea 2 urte hauetan bizi izan duguna, ez? Hori zen helburua, eta gero Pirineoetako etorkizunari buruz hainbat aburu edo botatzea, ez? Baina helbururik nagusiena hori zen. Gu jaso genuen diru laguntza bat eta udalbiltzaren aldetik jaso genuen errekonozimendua, horrela esateko,
eta joan ginen esatera, 2 urte hauetan ze egin dugun eta zein izan den gure bilakaera. Eta espero zenutena bete egin da, jende asko gerturatu alzen? Egia esan jende asko ez zen gerturatu, 30 inguru egon ginen, bai. Eta, esan behar da, astean zehar, izan zela, lekua ere batzuentzat hurbil beste batzuentzat ez horren beste, baina interesgarria izan zen bertan atera zena, hori bai. Besteen proiektuak nola dauden, ezagutzea, ze egin duten, ze oztopo izan duten, eta ikustea, beraiek izan dituztena zuk izan dituzula, beraz ez dela horren garratza, ez dakit, denon arazoa da, eta horrela da, eta ikasi behar. Eta zein da Pirineoen egoera? Pirineoen egoera bada utzia dagola, bai, eta zaila dela bertan bizitzea eta lan egitea. Zaila da, faktore asko direla medio, bata izan daiteke etxe bizitza aurkitzea oso zaila dela, garestia aurkitzen duzuna, jendeak ez du alokatzen, lana aurkitzea ez da erraza, poligono industrialik ez daude, eta haian ez dute egon behar ez dakit. Baina han bizitzeko apostu bat egin behar duzu, apostu pertsonala, ez? Eta egia da, gogorra dela, askoz ere errazagoa da, Iruñara etortzea, lana bilatzea, eta hori da gure egoera ere bada, oinarrizko zerbitzuak bermatzea zaila dela, interneta dela eta ez dela gaur egun, interneta daukagu hor zibertatua, osasuna dela eta ez dela pediatria zerbitzua astean bitan, emakumeok etorri behar Iruñara ginekologia zerbitzua hartzera, eta hori bezala mila eta mila arazo. Eta Pirineoen bi aldetan eragiten du? Nik hitz egiten dut gure egoerari buruz. Nik ikusten dudana iparralden egoera pixka bat ezberdinagoa dela, eta ikusita jardunaldietan ere jasotakoa eta nik esango nuke beraiek ez daudela horren gaizki. Esango nuke, ez dakit, igual beraiekin hitz egin da, baina hori izan zen behintzat nik jaso nuena egun horietan. Eta, ere lehen aipatu didazu niri, ere 5 minutuko, horren inguruan azalduzu hobeto. Pasaren urtean jarri zen martxan kanpaina bat, Pirineoetan 5 minutu, eta horretan eskatzen zena bazen, instituzioi eskatzen zitzaiena zen, edozein araua egin behar duzuela, moldatu behar duzuela edo hartu 5 minutu eta pentsatu Pirineoetan. Ze eragina izango duen honek Pirineoetan, egin daiteke, gutxienez 5 minutu horiek hartu. Eta jendeak sinatu zuen eta hainbat gauza egin ziren, parlamentuan ere agerraldia eta, baina egia da, gero gauzak gelditzen direla hitzetan edo ekintza horietan, eta egia bada ere instituzioetatik azken bolada honetan gehiago hurbildu direla, jasotakoa betikoa, izaten ari da hitzak, proiektuak, eta benetako borondatea ez dakit, agian hor egonen da, baina momentuz ez da oso argi ikusten. Momentuz, orain egin diren jardunaldi hauek, hori esan dugun bezala aurrerapena izan da, eta balorazio positiboa egiten duzu, ez? Bai, hombre, atera ziren ondorio ezberdinak, ez? Jaso genuela dirua, eta batzuk esaten zuten gero bidean, hartapena ez zela izan espero zena, denetarik atera zen, baina gutxienez izan genuen momentu bat hitz egiteko, lasai hitz egiteko eta ikusteko zer egin daiteken, ez? Orain
ondorio zehatzak atera behar dituzte eta ikusiko dugu horrek zer ematen duen eta aurrera begirako pausoak edo zehaztu beharko ditugu. Orain hausnarketa orduan. Bai. Eta nola ikusten duzu etorkizuna? Lehen esan dizudan bezala, etorkizuna ez dut ongi ikusten. Nik uste dut gazteen eskuetan dagoela, edo egon beharko lukeela. Beraiek egin behar dute Pirinioetan bizitzeko eta lan egiteko apostua, Lehen esan dudan bezala ez da erraza, baina beste batzuk egin dugu, kosta egin zaigu, bertakoak ez izan da, ni ez naiz bertakoa, baina bertan bizi naiz duela urte pila bat, eta lortu dugu, Beraz, nik uste dut etorkizuna gure baitan dagoela. Ez dugula egon behar esperoan, ea ze ekarriko diguten, ze emango diguten, edo ze onartuko duten ezaki non. Gure baitan dago, gure borondate horretan, borrokatu beharko dugu, asko, bidea ez da erraza izanen, baina ez dugu erabiliko zaila hitza, ez da erraza izanen. Eta, tartean porrota egon daiteke edo ez, baina porrota baldin badago esan nahi du saiatu zarela, ez? Porrota ez egoteak esan nahi du, bizitza erosoa aukeratu duzula, eta kito, eta eske nik egingo nuke, ez egin ezazu. Egin ezazu eta ikusiko duzu, ea posible den ala ez, zu daukasun proiektu hori aurrera eraman ahal izatea. Itxaropenak hor daude, gure esku dago. Bai, hori da. Eskerrik asko, Ana. Bale, zuei. Eta hurrengora arte. Bai, eskerrik asko.